Egunon Jainkoak, ETB-ko ikusentzuleok, ongi etorrei egibidera. Garizumako hasierako igande honetan, ona izango da Jainkoaren aurrean apaltasunez agertzea. Arrokeriaren tentaldian erori ez gaitezen. Evangelioan entzungo dugu, jauna zure Jainkoa gurtuko duzu eta ura bakarrik zerbitzatuko. Joan Jainkoarenak 500 urte direla beretzat hartu zituen hitz hauek. Gaur, berau izango da gure jardunaren helburua. Eskola gutxikua izan arren, kristau karitatean maisu handia gertatu zelako, bereziki adimen arazoak zituzten gaixoekin. 1550ean hil zen, martxoaren 8an, bakarrik zituen 55 urte. Haren heriotza egunean, Granada hiriak ohore gorenak aitortu zizkion. Gisa gaixo errukarri apalenetik hasi eta handikietaraino. Elizak santuen zailean sartu zuen egun batet, eta geroago aita santuak ospitale eta gaixoen zaindari izendatu zuen. Eta erizainen babeslea bada. Nor dugu Joan Jainkoarena santu bau? Berez, Juan Zidade edo Juan Ciudad. Hainbat lanbide izan zuen. Toledoko Oropezan, artzain eta nekazaria. 27 urte zituela, soldadu ibili zen Hondarribin, eta urte batzuk geroago, soldadu Bienan, igeltzero Zeutan, saltzaile Gibraltarren, liburu saltzaile Granadan. Urteetan bilaketan ibili ondoren, Abilako San Juan maisuaren predikoa entzunik, bioz berriturin sentitu zen. Aldaketa sakona gertatu zitzaion. Erabat libre sentitu zen ona egiteko eta berehala jendaurrean oihuka hasi zen. Aurreko bizieragatik damu negarretan eta bular joka. Eta orduan, erotzat jo zuten eta eroetxean sartu zuten. Eta han ezagutu zuen Joanek buruko gaixoen egoera gordina. Gela txiki eta ilunak, eskuak lotuta, zigorkadak, bainu hotzak, sortismoak, ateak eta abar. Kinka larri hartan, Kristoren maitasunaren akuluaz, gaixoen zaintzailei galdetzen ziren Joanek. Zergatik tratatzen dituzuein gaizki gisa gaixo hauek? Ez alitzateke hobe oie garbitzea eta maitasun handiagoz jaten ematea? Zoro maltzurra zela esanez, zartada gogorrak eman zizkioten. Gaixoak hain babesgabe ikusirik, otoiz giroan erabaki zuen. Jesukristo garaiz eta grazia sekarna zala, nik ospitale bat izan dezadan. Babesgabeak eta bere buruen jabez direnak ere, jaso eta alik eta onduen zaindu ditzadan. Granada hirian baziren pobreak hartzeko 10 aterpetze. Hala ere, 1538ean sortu zuen Joan Jainkoarenak bere ospitalea. Ateak zabalik zituen guztientzat. Inori bere ondasunei buruz ezertxo ere galdetu gabe. Bere ospitalean denak kabitzen ziren. Baina tratu txarrik etzen onartzen. Oso bestela, gaixoak duintasunez hartu eta bakoitzari laguntza egokia ematen zitzaion. Giza harremana deitzuak beti eta beharrezkoa emateko benetako ardura izatea. Hoiek ziren irizpide nagusiak. Berak idatzitako gutunetan agertzen du sakoneko bere motivazioa. Jainkoaren errukia zein handia den begiratu bagenu, inoiz genioke on egiteare utziko. Izan ere guk Kristoren maitasunagatik behartzuei emandako alde batengatik 100 alako jasoko dugu evangelioaren arabera.
hori bai zorioneko irabazia. Beraz, izan dezagun karitote ona geure arimarekin, eta gero lagun urkoarekin. Izan ere, urak sua itzaltzen dueneran, berdin karitateak hilko du gure pekatua. Horretan, apezpikuari iritzi zitzaion, ospitale berrian eskeko alprojak eta emakalduak onartzen zirela. Eta Joani aurrupegira bota zion. Eta Joanek erantzun, jauna, ikusten duzunez, hemen limosnetako ogia jateko duinez den pertsona bakarra, neunaz. Beste une batetan, ikusten da bere ardura. Hasi dudan obra honekin oso kezkatuta nago, ospitale osoa berritzen ari naizelako, eta pobreak asko direlako, eta handia delako hemengo gastua, eta dena errentari gabe. Jesu Kristok bera konpontzen ditu gure gabeziak. Nik ez baitut ezer egiten, baina zelan ulertu azken esaldi hau. Joanek berak argitzen digu pasaje batetan, gizakiek egiten dituzten gauza honak, ez dira beraienak, jangoikoarenak baino. Eta horregatik gero berak eskabide ugari egin behar izan zuen leku askotan eta jende askori. Zorpean zegoen sarri, 150 gaixo hartatzea, diru sarrera finkori gabe, ausardi handia da. Baina Joan Jainkoarenak entzun zuen eta egin zen. Eta esaten zuen, ondasunak izan eta zenidea beharrean ikusirik bihotza izten badio, nola irango du harengan Jainkoaren maitasunak. Eta beste irakaspen bat ere, esaten zuen, gorabera handiak Jesu Kristo gure jaunaren esku utzi behar dira, eta otoitzean iraun ni baino astiroago. Joan Jainkoarena santuari erruki espiritua eman zion jaunak, behartzu eta gaixoak zaintzeko. Guri ere maitasun egintzetan zintzoki lan egitera dei egiten digu evangelioak. ETB-ko ikusentzuleok, hemen usten dugu karitatearen santu handia, Joan Jainkoarena. Badu harengandik zer ikasi. Ondo izan. Igandera arte, agur.